Hasiko gea gaurko prentsa agerraldia, egun on eta ongi etorri. Gaurkoan ere hiru erabakiren berri ematera natorkizue. Hasteko elektromugikortasunari bultzada eman diogu Donostiako udalaren eta BIC Gipuzkoaren eskutik. Bestalde, Villabonako zubia zabaltzea onartu dugu eta bukatzeko Eibar, Elgoibar bidegorria eraikitzeko erabakia hartu dugu. Lehen erabakiarekin hasita, Gipuzkoako Foru Aldundia legealdi honetan, jakina denez, elektromugikortasunaren eta energia biltegitzaren alde egiten ari den apustuari jarraituz, Diputatuen Kontseiluan gaur onartu du 100.000 euro ematea Donostiko udalari. Debusen, 28. linearen Bulebarra, Ospitalak, Miramon linea hori da, 28. linea hori, elektrifikazioa gauzatzeko. Hori baita Donostiako autobus linearik erabilienena eta hiri autobusetan urtean zehar Euskadi mailan ere bidaiari gehien dauzkana. Diru ekarpen horrekin Miramongo Parke Teknologikoan karga azkarreko azpiegitura finantzatzen lagunduko dugu Gipuzkoako Foru Aldunditik, bertan bukatzen baita aipatutako 8. linearen ibilbidea. Bestalde, BIC Gipuzkoari 75.000 euroko diru laguntza emango diogu, horren helburua da Mubil elektromugikortasun zentroan bertan enpresa berrien azeleragailua diseinatu eta abian jartzea. Esparru honetan ere, gure lurraldea erreferente bihurtzeko estrategian euskarri da enpresa berriak sortzea. Eta horregatik guztiagatik oso garrantzitsua da sektore honetako ekintzaileei laguntza ematea. Kalitatezko enplegua sortzeko, ehun ekonomikoa eraldatzeko ahalmena baitute. Decía que la Diputación Foral de Guipúzcoa ha realizado una apuesta de futuro por la electromovilidad y el almacenamiento de energía en la presente legislatura dentro de la dinámica de Etorkizuna Eraikiz, que, como bien sabéis, ya tiene recogido cuáles son los proyectos estratégicos y las líneas de trabajo más importantes. Y en el Consejo de Gobierno de hoy hemos decidido conceder una subvención de 100.000 euros al Ayuntamiento de Donostia San Sebastián para posibilitar la electrificación de la línea 28 de Dbus, ese que circula por el Boulevard Hospitales y Miramón. Es la más utilizada en Donostia y además yo diría que la línea de autobús urbano que más personas viajeras registra durante el año en toda Euskadi. La partida estará destinada a financiar la implantación de una infraestructura de carga rápida en el Parque Tecnológico de Miramón, donde finaliza el recorrido de la citada línea de autobuses. Y por otro lado, también hemos aprobado conceder 75.000 euros a BIC Guipúzcoa. Tiene por objeto apoyar el diseño y puesta en marcha dentro del Centro de Electromovilidad Móvil de una aceleradora de nuevas empresas. En la estrategia para hacer del territorio un referente en este ámbito, en el de la electromovilidad, uno de los pilares que se considera muy relevante es la creación también en este sector de nuevas empresas. Y por ello consideramos que es muy importante acompañar a todas las empresas emprendedoras dentro de este sector de futuro por su potencial para generar empleo de calidad y transformar el tejido económico, pues todo nuestro apoyo y también, como no, la concesión de esta subvención. Bestalde, Diputatuen Kontseiluak onartu du Villabonako zubia oinezkoentzako zabaltzeko proiektua. Lizitazioaren oinarrizko aurrekontua 5.000 eurokoa da eta lana burutzeko epea 4 hilabetekoa. Legarreta zubiak, Sacemeko zubia gisa ere ezaguna dena, berritzeko premia zuen, eta guk Villabonako udalarekin behin baino gehiagotan hitz egin ondoren, azkenean, lortu dugu kopurua, zenbatekoa, eta azkenean, azpiegitura hau egitera goaz. Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzerakoan, kontuan izan behar dugu baita nola ez, lurralde oreka behar dugula izan, eta horren alde ere egin behar dugula apostu, eta horrelako azpiegiturak ere izugarrizko onurak. ekartzen dituela, ez bakarrik oinezkoentzako, ez bakarrik enpresentzako, azkenean ere herriak, herri txikiak ere, konpondu egiten ditugulako dauzkaten azpiegiturak, eta horiek ere oso garrantzitsuak dira. Horrek eskatzen du, gure aldetik ere baliabideak jartzea, udaletako bideak egoera onean mantentzeko eta enpresetarako ere sarbide egokiak eskaintzeko. Eta proiektu honekin, esan bezala, aurrera jarraitzen dugu lurralde orekaren gure apustu horretan. El Consejo también ha aprobado el proyecto de ampliación peatonal del puente de Villabona. Contará con un presupuesto base de licitación de 500.000 euros y un plazo de ejecución de 4 meses. El puente de Legarreta, también conocido como puente de Sacem, necesitaba claramente una reforma, tal y como nos ha venido transmitiendo en más de una ocasión el ayuntamiento, y los encuentros que han mantenido desde la alcaldía con la diputada de Infraestructuras, Aintzane Oiarbide. El equilibrio territorial, el mantenimiento de las infraestructuras también en los municipios más pequeños es un eje estratégico que venimos trabajando a lo largo de esta legislatura, y creemos que entre todos, a la hora de construir ese futuro, también tenemos que tener en cuenta la realidad de los pequeños municipios y el de ir con ellos de la mano solucionando y arreglando y invirtiendo también en infraestructuras. Eso implica poner recursos para mantener las vías de los municipios en buen estado y ofrecer un buen acceso a las empresas también, que son generadoras de riqueza en los pueblos y municipios de Guipúzcoa. Y con este proyecto creemos que vamos a seguir avanzando en esta línea. Eta bukatzeko, azkenik, gaurko bilkuran onespena eman diogu Azitain Maltzaga Eibar inguruan bizikleta eta oinezkoentzako bidea eraikitzeko proiektu aldatuari. 5 milioi euroko aurrekontuarekin. Ez da nolanahiko erabakia, zenbatekoa ere garrantzitsua da, eta 5 milioi euroko aurrekontu horrekin, aspaldian eskatzen zuten bidegorri zati berri horri ekingo diogu. Eibar Maltzaga bidegorria bukatzen denean, hobetu egingo da Debabarrenaren mugikortasunerako erabakigarria den bide zati hau. Horrekin osatu egingo da Eibarren eta Elgoibarren arteko lotura. Aspaldiko aldarrikapena da, eskaria behin eta berriro egiten zutena, herritarrek eta bi herri horietako alkateak, eta oraingo honetan, azkenean lortu dugu. Bidegorri berria 2 kilometro inguru luze eta 3 metro zabal izango da, Eibarko barrena kalea egun zabalik dagoen Elgoibar, Maltzaga, bizikleta eta oinezkoentzako bidearekin lotuz. Gogorarazi nahi dut, beste ni ibili naizelako, tartean, eskaera hau izan zela gehien errepikatu zena 2016 eta 2017ko aurrekontu irekien prozesuetan. Ondo dakizute, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere aurrekontu proiektuak garatzen dituenean, dagoeneko txertatuta daudela baita, herritarren eskaerak, eta zonalde horretan, Eibar eta Elgoibarren inguru horretan, eskari gehien jaso zuen proiektua, bidegorri hau izan da, behin eta berriro errepikatu dugun bezala. Konpromiso hori ere aintzat hartuta, orain ekiten diogu bidegorri zati berri horri. Bilerak egin genituen, gogoratzen dut, 2 urte horietan, Eibarko jubilatuen elkartearekin, batipat, horiek direlako, seguraski egungo gizarte honetan gehien, elkartzen direnak eta eskariak egiten dituztenak, eta iaz, Untzagan ere, jarritako karpan ere izan ginen, eta han ere, ekimen honek izan zuen, harrera gehien jaso zuena, eta eskari, garrantzitsuenetariko batean bihurtu zen. Topaketa horietako lehenengoaren ondoren, Gipuzkoako Foru Aldundiak 200.000 euro xedatu zituen 2017ko aurrekontutik proiektua idazteko. Eta bigarren topaketan, Gipuzkoako Foru Aldundian konpromiso hartu genuen, batetik proiektua aurten lizitatzeko, eta bestetik obraren bilakaeraren berri ematen jarraitzeko ere. Horrek esan nahi du, ez dela bakarrik, proiektua egiteko jartzen dugun dirua edo diru lerroa, baizik eta behin eta behin baino gehiagotan ere eskatu izan digutelako, eta kasu honetan jubilatuek eskatu digute, obraren bilakaeran, garapenean ere egon nahi dute. Seguraski, Iradokizun berriak helarazteko edo obraren garapenaren berri izateko. Herritarren inplikazioa eta bereziki jubilatuen elkartearena, nik hori gaur nahiko nuke nabarmendu, funtsezkoa izan da eskualdeko lehentasunetako eta premietako asko aurtengo aurrekontuetan jaso ahal izateko. Decía que, por último, en la misma sesión se ha dado el visto bueno al proyecto modificado de construcción de la vía ciclista peatonal Azitain-Maltzaga en la zona de Eibar, con un presupuesto de más de 5 millones de euros. La puesta en marcha del Bidegorri Eibar-Maltzaga va a mejorar un tramo decisivo para la movilidad de Debabarrena, ya que va a completar la conexión entre la localidad armera y Elgoibar. Este nuevo Bidegorri va a tener una longitud de casi 2 kilómetros y una anchura de 3 metros, enlazando la calle Barrena de Eibar con la vía ciclista peatonal actualmente en servicio que une Elgoibar y Maltzaga. Quiero recordar que esta petición, entre otras cosas porque he estado yo implicado como diputado de Gobernanza y sabéis también que suelo ir y acudir a todos los encuentros cuando abrimos el periodo de recogida de ideas a la hora de confeccionar el presupuesto de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Esta es una petición que ha sido una de las más repetidas en los presupuestos participativos, en los presupuestos abiertos de la Diputación durante el 2016 y 2017. Mantuvimos encuentros los dos años con la Asociación de Jubilados y Jubiladas de Eibar y hemos estado presentes también el año pasado en la carpa habilitada en la plaza de Unzaga. Esta petición, la construcción de este bidegorri, ha sido una petición masiva por parte de los jubilados y jubiladas y también de los usuarios de los bidegorris en Elgoibar y en Eibar, no solamente por la parte política, sino también por parte de la ciudadanía. Tras estos encuentros, y la Diputación destinó 200.000 euros del presupuesto del 2017 a la redacción del proyecto y en el segundo, la institución foral se ha comprometido a licitar el proyecto este mismo año. Esos compromisos los estamos cumpliendo y vamos a seguir informando de la evolución de la obra, así como de todos los pasos administrativos que se van dando, porque así además nos lo han sugerido, solicitado, no solamente los jubilados y jubiladas, sino también la ciudadanía. Quieren saber cuándo se incorpora esa petición a los presupuestos, quieren saber cuándo se va a licitar, que va a ser ahora, cuándo se va a adjudicar y además hacer el seguimiento de la obra, de cuál es la marcha de la obra. Esto es una magnífica noticia y aquí con este dato se demuestra a las claras que la ciudadanía no solamente quiere participar haciéndonos llegar sus sugerencias, sus peticiones para los presupuestos, sino que también quiere ser un agente activo en la evolución, en la marcha de la propia obra. Y esto, desde el punto de vista de la gobernanza del territorio, es una magnífica noticia. La implicación, por tanto, de la ciudadanía y especialmente de la Asociación de Jubilados y Jubiladas ha sido clave para que muchas de las prioridades y necesidades de la comarca se hayan recogido también en los presupuestos de este año y que hayamos podido además hacerlo realidad. Un ejemplo más que nos reafirma en nuestra apuesta por promover, por impulsar la participación ciudadana. Creemos que esta infraestructura va a mejorar de manera decisiva la calidad de vida de los y de las eibarresas y también, cómo no, de los que habitan en Elgoibar, y creemos que esta petición, este sueño demandado desde hace muchísimo tiempo, se cumple en esta ocasión. El Bidegorri Eibar-Maltzaga era algo muy esperado en esa comarca, una ciudad que la necesidad de espacios abiertos es más que evidente. Y a esta diputación le tocaba dar una respuesta y lo ha dado con la decisión que hemos adoptado hoy mismo. Hori izan da nire aldetik, besterik ez. Gero baditut beste gai batzuk, beste Adinberri kongresuaren inguruan ere nahi ezkero, ostegun eta ostiralean izango delako, eta ulertzen dut nazioarteko kongresu horrek izango duela bere inpaktua, azken baten 400 pertsona baino gehiagok, eman dutelako dagoeneko bere, eman dutelako izen ematea, eta nahi ezkero, horren inguruan ere emango dizkizuet datu batzuk. Baina, zuen galderei erantzuteko prest momentu honetan. Preguntar sobre las retenciones que está habiendo en la frontera de Irún, con motivo de la huelga que están llevando a cabo en Francia por el aumento de los impuestos de los carburantes. Bueno, hay retenciones de hasta 8 kilómetros, creo que era el último dato que teníamos. Sí, bueno, hay colapso total, vamos. Sí, según la última información que tengo en estos momentos, efectivamente hay unas retenciones en estos momentos de 8 kilómetros en dirección Francia en el carril derecho. Los camiones tienen prohibido el paso en la Muga por decisión del gobierno francés ante las movilizaciones en contra del precio del carburante. Hay problemas en estos momentos también de tráfico en la Nacional 121 en la zona de Saiza. Pero la Diputación, en este caso, poco puede hacer. Como bien sabéis, la gestión del tráfico le corresponde a la propia Ertzaintza. Ayer el gobierno francés permitió el paso de camiones a media mañana y la situación mejoró notablemente. Esperemos que hoy también sea así y que haya las menores afecciones posibles, pero desde la Diputación lo que nos toca es tener todas las cabinas abiertas y así se está gestionando desde Bidegi, y también remarcar que en la dirección Donosti, no está habiendo ningún problema. Ez, dauzkadan azken informazioen arabera, Frantziako norabidean momentu honetan 8 kilometroko ilarak daude Izkuineko erreian, kamioiek ezin dute pasa Frantziako gobernuaren erabakiz, erregaien prezioa dela eta egiten ari diren mobilizazioengatik. Egia da baita Nazional 121ean ere errepide horretan, Zaiza inguruan trafiko arazoak ere badaudela, jakin ere badakigu, baina ezer gutxi egin dezakegu Gipuzkoako Foru Aldunditik. Egia da mobilizazioak Frantzian ari direla gertatzen, Frantziako erantzuna, o Frantziaren gobernuaren erantzuna da trafikoa ondo kudeatzea. Atzo goizean 10ak aldera Frantziak debekua altxa zuen eta hobera egin zuen egoerak. Espero dugu gaur ere horrela izatea datozen orduetan. Guk gure aldetik Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik Bidegitik kabina guztiak dauzkagu zabalik. Jakin ere badakigu Donostiako norabide horretan ez dagoela inongo arazorik eta horretan gaude momentu honetan. Egia da, ezer gutxi egin dezakegula. Azkenean mobilizazio horiek Frantzian ari direla gertatzen eta Frantziaren gobernuaren erantzukizuna da. Bai, barkatu. ¿Algún mensaje al gobierno de Francia, que al fin y al cabo es el que decide cerrar la frontera? Como diciendo, yo tengo aquí el problema, cierro y el problema se lo traslado al vecino. Esta es la pregunta del millón que vuelve cada vez que tenemos colas y tenemos problemas en la frontera, ¿no? Nosotros mantenemos, como bien sabéis, comunicación directa con el gobierno francés para tomar alguna decisión sobre cómo gestionar mejor lo que sucede en la frontera, pero no está dando ningún resultado, hay que decirlo todo, no está dando ningún resultado. Creo que en estos momentos los guipuzcoanos y guipuzcoanas somos los paganos de los problemas que está habiendo en Francia. Si no es por la huelga, es por la seguridad, y si no es por la seguridad, será porque no gestionan correctamente las cabinas en el lado francés. Creo que es un problema grave, así lo hemos comunicado en más de una ocasión al gobierno francés y observamos que día va y día viene no están adoptando ninguna decisión. Hori bera euskeraz hori galdetu behar nizun, osea. Bai, egia da, ez baldin bada greba, auto-ilarak dira, eta ez baldin badia auto-ilarak, segurtasun neurriak dira. Egia da, azkenean arazo larri baten aurrean gaudela, eta ikusten dugu Frantziako gobernuak ez duela ezertxo ere egiten. Nahiz eta guk behin baino gehiagotan helarazi, benetan guretzako, gipuzkoarrontzat, hau arazo larria dela. Eta arazo larria izatekotan dagoela oraindik ere. Hori guztia guk behin baino gehiagotan helarazi diegu Frantziako gobernuko arduradunei, eta nahiz eta larria izan, oraindik ere ez dugu epe motzean inongo irtenbide berririk ikusten. Eta hori da daukaguna esateko. Esan ere, nola ez, Gipuzkoako aldean, Gipuzkoako mugatik alde honetan, Gure esku dagon guztia egiten ari garela, Bidegiren aldetik, kabina guztiak irekita daude, Ertzaintzak ere badakigu baliabide guztiak jartzen dituela herritarren eskura, trafiko guztia ahalik eta ondoen kudeatzeko, baino hori guztia esanda ikusten dugu oraindik ere auto ilarak sufritzen ditugula gipuzkoarrok. Yo quisiera saber si el Consejo de Diputados ha realizado alguna valoración sobre las consultas del domingo en Donostia y en Irún, en lo que a Guipúzcoa se refiere. No, la verdad es que en el Consejo de Gobierno de hoy no hemos abordado la cuestión de Gure Esku Dago, ni el resultado ni del proceso que ha llevado a cabo Gure Esku Dago en el territorio de Guipúzcoa, ni de los resultados. Hablando de lo de las cabinas de Francia, cuando esas conversaciones que se mantienen con el gobierno francés, se ha comentado la necesidad de que haya más cabinas abiertas en el otro lado y cuál es la respuesta a eso? Seguridad. Lo que siempre apelan es a la seguridad, a una gestión rigurosa de la seguridad. No olvidemos que Francia ha sufrido importantes atentados terroristas y lo que alegan para no tener todas las cabinas abiertas es que tienen que gestionar el paso de la frontera con rigor y con muchísima seguridad. Por eso, al final, lo que hace es que el tráfico, sea mucho más lento del que debiera. Nosotros les indicamos que, siendo así y siendo respetuosos, como no, debieran de poner también más recursos humanos para gestionar esa seguridad, siendo conscientes de que lo necesitan, pero que pudieran, o que deberían de poner, desde luego, más medios para ello. Bai. Ni bakarrik aipatu azkenean, erdibide egin dutelako adin berriaren inguruan, badakizute, ostegunen da ostiralean izango delako Gipuzkoako Foru Aldundiak adin berri kongresua antolatu du, nazioarteko kongresua izango da. Kongresuak zahartze osasuntsuaren inguruan sentsibilizatu eta gizarte ongizate eta garapen ekonomikoaren ikuspegitik, eskaintzen dituen aukerak ezaguraztea du helburu. Topaketa datorren ostegun eta ostiralean egingo dira Donostiako Tabakalera zentroan, jada 400 lagunek bertaratuko direla baieztatu dute. Adinberri, Gipuzkoako etorkizuna eraikitzeko proiektu estrategiko bat da, erreferentziazko zentro bat ere izango da Pasaialde inguru horretan, eta testuinguru horretan ere aukera paregabea dugu zahartze prozesua aztertzeko ikuspuntu guztietatik. Jakinda Gipuzkoa lurralde bezala zahartze prozesu bat bizitzen ari garela Gipuzkoan, eta arretan eta zainketetan egindako berrikuntzetatik hasi eta Silver Economy delakoa, Gipuzkoako jarduera ekonomikoaren motor bilakatzeko aukera arte. Ulertzen dugu beraz, zahartze prozesu hori ikuspuntu askotatik aztertu daitekeela. Eta hori egitera goaz, nazioarte mailako kongresu honetan, ulertzen dugu, indargune bezala ikusi behar dugula zahartze prozesu hau, eta ez ahultasun ikuspuntutik. Horretarako topaketan, tokiko eta nazioarteko esperientziak aztertuko ditugu, adituen hitzaldi eta solasaldietan, baita publikoaren parte hartzearekin ere. Gipuzkoa erreferentzi bat gera momentu honetan zahartze prozesuak kudeatzerakoan, eta horregatik ulertzen dugu, eta zenbakiek, dagoeneko, zenbateko horiek, parte hartzearen zenbateko horiek ere adierazten dute, arrakastatsua izango dela nazioarteko kongresu hori. Decía que la Diputación Foral de Gipuzkoa ha organizado el congreso Adinberri, cuyo objetivo es el de sensibilizar y hablar sobre el envejecimiento saludable como una oportunidad de bienestar social y también de desarrollo económico del territorio. Va a ser un encuentro de referencia que se va a celebrar el próximo jueves y viernes en el centro Tabakalera de Donostia. Ya han confirmado la asistencia más de 400 personas. No olvidemos que Adinberri es uno de los proyectos estratégicos y centros de referencia proyectados por Etorkizuna Eraikiz. Y en este contexto, el Congreso Adinberri va a ser una ocasión importante para analizar el envejecimiento en todas sus vertientes. Guipúzcoa es una sociedad que afronta el envejecimiento como una oportunidad, como una fortaleza, para que desde la innovación en la atención y los cuidados seamos también una referencia, hasta la Silver Economy como motor de actividad económica en Guipúzcoa. Por tanto, el análisis, el detalle del envejecimiento como una oportunidad para vivir en Guipúzcoa con calidad, pero también como una oportunidad para la puesta en marcha de nuevas startups, de nuevas ideas empresariales en el territorio. Y para ello el encuentro va a ir desglosando experiencias locales e internacionales en diferentes conferencias y debates con personas expertas y, como no, siempre contando con la participación del sector guipuzcoano, con las miles de personas que trabajan ya en Guipúzcoa en este sector. Eta bukatzeko, eta hori ere aipatu nahiko nuke gaurko honetan, konfirmatuta gelditzen dira baita aurrekontuetako hiru bilerak, esan nizuen baita Gipuzkoako foru aldundian izango zirela, egun hauetan, diputatu nagusia eta oposizioko kideen bilera horiek. Eta hemen ja konfirmatuta daude, azaroak 23, ostirala, Bildukoak etorriko dira, Bilduko ordezkariak etorriko dira, azaroak 27an, 12:30etan, Podemoseko kideak etorriko dira, azaroak 29an, ostegunean, Alderdi Popularreko kidea etorriko da. Bilera guztiak aldundian izango da, diputatu nagusiaren bulegoan, eta batzar nagusietan momentu honetan eztabaida gai den aurrekontu proiektua hori jarriko da mahai gainean, idei berria, proposamen, gogoetak egiteko. Bai? Guk betidanik esan dugu, irekita gaudela, aurrekontu proiektu hori hobetzeko prest gaudela, idei berriak jasotzeko ere bai, eta gu nahiko genuke, denon artean, eta ez bakarrik gobernuko kideen alderdiek, bozkatzea, alde bozkatzea. Beraz, irekita, ideiak jasotzera, proposamen berriak jasotzera, aurrekontu proiektua hobetzeko. Decía que el diputado general Markel Olano se va a reunir con los líderes de la oposición. En este caso, el 23 de noviembre lo hará con los representantes de Bildu, el 27 de noviembre lo hará con los líderes de Podemos y el 29 de noviembre lo hará con el representante del Partido Popular. La intención es clara, es mejorar los presupuestos presentados por el Consejo de Gobierno a las Juntas Generales. Un proyecto presupuestario que, por supuesto, se puede mejorar proponiendo nuevas ideas, recogiendo nuevas sugerencias y realizando también una reflexión compartida de cómo se puede trabajar el futuro del territorio. Para ello, el diputado general va a mantener estos encuentros para recoger esas nuevas ideas y que tenga el proyecto de presupuestos nuevos avales. Siempre es bienvenido que el futuro del territorio lo trabajemos todos y todas. Hori guztia esanda, Bai. Jarraipen mediatikorik izango dute bilera horiek? Bai, zehazki bai. Osea, prentsaurrekoren bat edo Bai, ez da? bai, bai, prentsaurreko bat edo ulertzen dut behintzat argazkiren bat, jasoko duzutela eta horren berri emango duzutela, eta ulertzen dut gainera, normala den bezala, oposizioko kideek ere izango dutela aukera, zuei helarazteko jaso dutena. Ordua bakarrikan Podemosen esan duzu 12:30etan, beste biak noiz dira? Podemosekoa 12:30etan, Bildukoa 9:30etan eta Alderdi Popularra, ordu batean. Bai. Egon daitezke gero agendaren, bakizue azken ordukoak, baina printzipioz hauek errespetatu egiten dira. Bai, eskerrik asko.